Bueno, badakigu oraindik jendea falta dala, baina hasi egingo gara ze gero agenda estu xamarra daukagu eta bestela dena pilatuko zaigu. Bueno, lehendabizi egunon, ongi etorri eta eskerrik asko. Eskerrik asko etorri zareten guztioi. Guretzako egia esan sorpresa handia izan da, zenbat jendek eman duzuen izena, eta zoritxarra ere bai, jende asko kanpoan utzi behar izan dugulako, ba, aforoak etzigulako gehiagorako ematen. Eskerrik asko baita ere, Eusko Jaurlaritzako hizkuntz politikako sailburu ordetzari, gurekin oroar baduen lankidetza hitzarmenagatik, eta bereziki jardunaldi hauek antolatzeko eskainitako kidetzagatik. Aipatu dut oraintxe, harrituta geratu garela zenbat jendek eman duzuen izena, bueno, bada zerbaiten seinalez. Ziurazki bada kezka baten seinale. Euskal Hiztunon komunitateak etorkizunera begira daukagun kezkaren seinale, ziurazki. Azken batean etorkizuna norbaitzuk baldein badira gazteak direlako, ezta? Eta gure komunitateak segidarik izango badu, ba gazte batzuek segituko dutelako izango delako. Badago kezka batzuetan, ez? Bueno, beste belaunaldi batzuek egin genituelako kalkulu batzuk, ez? Pentsamentu batzuk izan genituelako, esate baterako hezkuntzan aurrera egin ahala horrek ispilu efektu simetriko bat izango zuela erabileran, ikusten ari gara ezetz. Ikusten ari gara mundua nola ari den aldatzen, beti ari da mundua aldatzen, baina esango nuke azken 20 urteetan ikaragarrizko azelerazioz ari dela aldatzen, eta horrek aldatu gaitu gu, aldatu du mundua eta aldatu du hizkuntzekin daukagun harremana. Eta nolabait gazteengan daukagu begirada, baina gazteengan askotan jartzen dugu zama eta jartzen dugu errua. Ez direlako sartzen guk egindako kalkuluetan. Horregatik uste dugu euskaldunon komunitateak segidarik izango badu, gaur egun gazte direnei entzutea oso ariketa garrantzitsua dela. Nola baita hau da jardunaldi hauen helburua, batetik badaude saio batzuk, jada batzuek ari direlako entzunketa hoiek egiten, dela hezkuntzan, dela ingurune, dela astialdian, akademiatik, beste batzuk, beste praktika batzuetatik. Beraz, edukiko ditugu adituen eta arituen saio batzuk, baina baita ere izango ditugu gazteek ahotsa hartuko duten beste saio batzuk ere, ez? Uste dut jardunaldi hauen ekarpen nagusia horixe izan daitekela, eta badagokigula guztioi ere benetan entzutea, ez da erreza izaten. Horixe, eskerrik asko eta ia, bueno, ba, interesgarria eta guztiontzako aberasgarria gertatzen den. Eta orain, ba, besterik gabe, Miren Dobaran hizkuntz politikako sailburu ordeari emango diot hitza. Zuten da, ez da? Bueno, egunon guztioi, eta benetan eskerrik asko, ez da? Izan emate ikaragarri handia ikusten dut hemen, jente asko, eta hori behar da. Laguntza guztia beharko da, baita adituena ere, egia esan oso pozik gaude, ez da? Batu ditugulako, era guztietako eta aditu eta arituak, eta behar beharrezkoa, ez da, Idurrek esan duelako, ez da? Erronka nagusien aurrengo urteotan izango dalako, bueno, ba, gitxien ez ego aldean, ez da, euskaldundu ditugun gazte horiek euskarara erakartzeko erronka ikaragarria handia daukagu, eta hemen gaude Bilbon, ez da, egon dago eta piku hizkuntza, orain kalean, ni tranbian etorri naz, eta era guztietako hizkuntzak, entzuten diren hiri honetan nola lortuko dugu, eskolan euskaldundutako, kasu honetan erdiak baino gehiago, euskara eskolan ikasitako horiek nola, erakarriko ditugu euskarara, ez da. Eta, bueno, ba, placer bat da aurten, azkenengo bi urteetan Paulekin, eta, bueno, ba,
pasar bada gaur Idurrerekin jardunaldi hauek aurkeztea, seguruenik ildo interesgarriak aterako direlako. Lehenengo eta behin, ba, gazteak entzutera gatoz, gazteak entzutera, ezin da politika publikorik egin, ez da, eta gizarteragileek ere sail eukiko dugu, dute, eta baita guk ere gazteei entzun gabe, ez da, ze motivazio, beraien bizimodu, ez da, konplexu honetan, eta, bueno, tokatu zaien, ez da, bizimodu honetan, ez, identitate diferenteak, bizitza bat hemen, beste bat ingurune digitalean, beraien sarea, lagun sarea, hain zabala danean, mundu osoan, ez da, dituzte lagunak, nola kudeatzen da hori guztia, eta nola, ez da, konbentzitzen ditugu merezi duela, euskaraz bizitzea, gure hizkuntza ofizialetako baten, beraien hizkuntza, ama hizkuntza estan baten, bizitzeak merezi duela eta leku bate izan behar duela, eta horretarako, bueno, ba, zer egin behar dugun, ez da? Eta uste dut, ba, entzun egin behar zaiela, orain arte, ez da, ba, era automatikoan egon gara, era masibo baten, ez da, helburua zan, euskalduntzea, gazteak eta aurrak, eta orain konturatu gara, ba, automatikoak izatorrela erabilera, ez da? Eta ez da bakarrik ba, lortuko, ez da, euskarara erakartzeko moduetan asmatu beharra daukagu, ez da, uste dugu, bueno, aisialdia, de eredurako aisialdiara ikitzen badugu eta kirola eta, ja, baina beste zeo zer gehiago behar da. Eta entzutetik etorriko da, eta seguruenik, beste ideia batzuk sortuko dira, eta seguruenik hortik eraikiko da gizarteragi eta erakundeen artean, bueno, ba, estrategia bat, gazte hauek guztiak, ba, euskarara erakartzeko, eta benetan, ba, bizitzeko aukera hori eman ahal izateko, ezta? Beraz, ba, eskerrik asko, bai ingurune digitalean, bai gainerako arloetan aditurik onenak, osatzea lortu dozue, kontseilutik, eta alde horretatik, gero geratzen dana da, bueno, ba, gazte anitz eta anistasun horreri entzutea. Osea, akatzak ere egin ditugu. Hori ari gara azkenengo urteotan ere entzuten, ez? Bueno, orain aukera badaukogu, hezkuntza lege berriarekin ere gaitasunean ditugun ahuldade horiek hobetzeko aukera paregabea daukagu, hezkuntza lege berriarekin, baina akatz berdinak ezin ditugu egin. Eta horrezegaitik, ba, honen antzeko jardunaldi gehiago egin beharko dira, seguruenik, eta emetik lanildo bat nahiko nuke, ba, osatzea, zabaltzea, ba, bierredotziko gitxienez erakundeek egin beharreko politika publikoetan, bueno, asmatzeko aukera gehiago izan dezagun, ba, seguruenikoa guztiak beharko dira, ez da? Beraz, zuen txanda da, eta, bueno, zuen esanetara, lankidetzarako eta probatzeko. Zai, erakunde publikoak horretarako gaude. Azkenean, gizarte eragileen gandik eta ze, urbilen zaudeten eragileak zuen zarete, hortik sortutako ekimenak eta hoi guztiak laguntzeko horretarako gaudegu, eta hori da gure papera. Eskerrik asko.